Baina aizaki hori ez izaki aski, Buzkurra irentsi dut hagin eta guzti. Atzamarra sartuta ez du lari tira, aho zabalik nago gutxera begira. Nola ekarri orain lehen zeuden tokira, bide naturaletik abitzen badira. Okin bat ikusirik atez-ate saltzen, eskua bota nion otarrera zuzen. Eritzi nion ogi hain biguna ezen, Buzkurraren atzetik zurrutean joan zen. Segidan altxa bostok, mesedez. Beñat, zemuz udalekutan? Bastante ondo. Bueno, beñat udalekutako begirale deu bizitza errealene bai, eta etorri berri deu. Eta beñat, ja nik baino hobeto dakik, udalekutan, tarteka, gauetan, umeek izaten dituztela beharrak, ezinek, nahiek, beldurrek, tristurek, aur bakoitzak berek. Kontu da, askotan bukatzen dula begiralek esnatuta, umeek esnatzen dutelako gauen zerbait behar dutelako aurrek. Beraz, Eki, June, Jon, Daniel, zuek zeate, beñaten aurrak eta gauen zerbait izan dezue, zerbait importantea grabea zue bakarrik kudeatu, gestionatu ezin zenutena, eta begiralea esnatu dezute, beñat, gero ikusiko du beñatek zer nolako esnatzea dauken. Zortzi urtekin etorri ginen, pozik udalekutara, nire adinan nahiko umea izanen naiz behar bada, ze ipurdiko mina ta etxean berdina, egiten dudanez ara, janik nireak egin dituta orain zero horren txanda da. Janik nireak egin dituta orain zero horren txanda da. Joe eharra mantxa galtzan hor, eki utzia dezuna. Lasai nien naiz ertzaina ez dut jarri behar, hor isuna, ze inkonbenientzia, oraintxe naiz hasia, komunera nintzen juna, barkatu baina gaurko gauean izaro darduraduna. Barkatu baina gaurko gauean izaro darduraduna. Barkatu baina hain lo zaudenik ez daukazunez itxurik, ez nik ez dizut eskatu behar kremarik edota udik. Naiz taldeko pringada ondo hartu naiz jada horretan ez egin dudik. Etorri mese eske Danelek galtzerdi bat lapurtu dit. Etorri mese eske Danelek galtzerdi bat lapurtu dit. Kexaka eta buia egiten, hementxe dator Junea. June haude gu denen artean, oso arazo xumea.
Erakustazu jada monitore erara, iritsi zaizu unea, june praktikak iten aizea, jada etzea umea. June praktikak iten aizea, jada etzea umea. Buelta eta buelta ari naiz baina, lorik ez bate alare, orduta erdi daramatola eta jada nago grabe. Txano gorritxu edo tatxerriena gero, baten ordez bibazpare, nik bakerikan ez dut emango ipuinoin bat entzun gabe. Nik bakerikan ez dut emango ipuinoin bat entzun gabe. Ordubik dira eta zulotan, ez zara bela hariko. Kontauko dizut ipoin polit bat, dira 6 orduta piko. Gaudenez gu mundutan, bertso udalekutan, aste hontan ibiliko. 15 beken finala jarriko det eta kito. 15 beken finala jarriko det eta kito. Nik galtzek dirik eta besterik, inondigan ez dut hartu. Jode junek ze gezurra esan dun igual egin da pasatu. Ni txintxoa naizenez, nere izanez senez, nik ez dut inok xaxatu. Zure zujunkek esnatu naute, eta ez zaitez kexatu. Zure zujunkek esnatu naute, eta ez zaitez kexatu. Bueno bazure gerturau danel, hortxe jonen literara, ta bertxok entzun lokartu arte, ez zeate izango traba. 15 etzen txapelketarik ezen, konfunditu inaiz ara, ikuste zuen nire lokartzen asia naizela jada. Ikuste zuen nire lokartzen asia naizela jada. Bueno, ja saioaren amaierara heltzen aigea, eta gero libreko ariketaren aurretik azken ofizio bat jarriko dizuet, altxa hortako Beñat eta Eki. Bueno, ez dakit ezagutzen zuen, baina balerdi, musika taldek badauke kantu bat, Udaberri alua izenekoa. Beñat eta Eki zue biok urtaroak zeate. Beñat udara, eta Eki udaberrie. Beñat udara Euskal Herrian. Inoiz ez tek erreza ire lana Euskal Herrin. Begi asko izaten dituk begira, baino aurtengo udaberria alpertxamarran osten, inoiz baino presio gehiago sentitzen dek. Hilabete lasterdek, hilanen hasi itzela, eta udaberrian gana kontu eske junaiz bere lanak ongi egin jaztitulata. Aurtengo ontan nabil nilanez gainezka,
eguzkizpi bat irten dadila tarteka. Eki egin behar dizut oraingon iseka, papeleoa gaizki pasa dezu eta papeleoa gaizki pasa dezu eta. Dena burokrazia nolako estresa, eguzkia zure lana da etzazu pentsa, nik ezin izan dut ba ongi egin ertza, alergikoa naizta ez da hain erreza, alergikoa naizta ez da hain erreza. Ez dezu ondo iten lanare bestela, lanpostu honi hobe idatzi eskela, esango dizutekizu zara horrela, talasofobia duen buzoa bezela, talasofobia duen buzoa bezela. Beti naiz zure hitzak ulertzekotan zain, dena komplikazio baitaukazu ordain, lantxar asko badago jarrita zure gain, biran ere loreak nola dauden orain, biran ere loreak nola dauden orain. Ta orain jarri zara lorei begira, udaberrin atera behar ziren tiram. Ta zure erruz klima joan da gaizkira, hauen udalekuak negutegi dira, hauen udalekuak neguleku dira. Baina nire ardura ez denez mundua, udalekuak dira zure helburua, osotaran hasita daukat nik burua, retiratu zenetik Andoniei aizpurua, retiratu zenetik Andoni aizpurua. Bueno, eta esan deten bezala, libreko saioarekin, gero agurrek ere eskatuko izkizuet, baina pastelari ginda jartzeko, Jon eta Danel, altxa, eta puntutan, libren. Bueno, hain gaizki ere gu ez gera jardun. Gaizki zergatik irten behartzun balagun. Hanka sartze batzuk ere ditegu ezagun. Nik ez ditut ikusi esan noiz eta nun. Jendea barrez hori seinale ona da. Barre urduriek nei sortu azikara. Olako are bada, ura behar bada. Bueno nahi izango da barre eta algaran. Aizu eta sofan bazer pasatu zaizu. Guztia jakiterik ez daukazu aizu. Egia jakiteko hemen prest naukazu.
zu ondartzan bezela busti naiz ni kasu. Holtzan eta aulkitan azkenak bietan. Azkenat jistea baizu jon benetan. Onenak uzten dira azken postuetan. Beraz jarri gaituzte onenetan. Saiatu dira baina hala ere ezin. Behintzat ari gera gu aintonu berezin. Ta ondoari gerala egin behar detzin. Humorez lepo eta kantak erekin fin. Ala ere oraindik txapelik ez dugu. Eta bat lortzeare degunez helburu. Junek denak dauzkan rehenago seguru. Bueno, hau izango da gure buruz buru. Nagusigoek nahi bai, ogela jarduna. Zerbaitengatik gaude gu kanpo laguna. Lasai egin baitegu saio bat txukuna. Beste bat urrengoan egingo duguna. Bertsolariak onak gai jartzaile berdin. Ogen alde ezin deta pusturik egin. Zerbait esan behartzaio animatu dedin. Eskerrik asko Felix bagoaz honekin. Bueno, kritikak egiten mikrofono netzea eta ausartu gero afaltzeko garaien lasai egin, Eta honetan txeba, ja ordu terdi esan dut ingurumari hortan, saio hasi degola, eskerrak eman, etxolako kidei, arituzekoei, jokini de bai, udaletxeko bai, zilek eta denak ekarri dituztelako, eta batez ere eskerrak eta atxalo berezie, Daniel Etxeberria, Jon Mendiluze, June Aiestaran, Eki Mateorena eta Beñat Zeberio. Urrengo urten baten batek etxola hartze baldin bau, gu prest berriz etortzeko, ezta? Eskerrik asko, altxa bostok eta amaierako agur bana. Hor eseri diren katalanei, erreparatu ezkero, hemengo denak igual zaudete, pixkat harritugo edo, betaurreko dun saio bat ez da ikusten ta egunero. Horregatikan eske lehen eguzkiak jotzen zun holtzan alde hontan bero, hemen azpian bi begi ditut zalantzarikan balego. Mila eskerra mezketa, azenolako plazera, antiajua kendutan, gure begiak atera, orain plana luzea da, hemen guztiak batera,
gelditu zaitezte denok, hamburguesak afaltzera. Beste urte betez zuen artera, egin degun ontan salto, garbi genduken hemen lekue, bazala jolaseako, bagoatz amezketa, barruk ondo beteta, argatik eskerrik asko, jaso aineta asko zegeio, eman diguzuelako, eman diguzuelako. Atxalden zehar aritu gera, holtzan benga eta benga. Soilik tarteka gure jarduna, zuen txalo ez eten da. Urruti dago baina nola ez, poziko nainoko senda. Jabeak igual ez baina giro, ona mantendu iten da. Hainbat denbora ostean behintzat, ginen bertsotarako gai. Denbora luzez izan baitegu hainbeste opor eta jai. Baino egima ez da bihurtu gaurko ontan gure etxai. Publiko edera izan zarete, espero dut gu ere bai.